Arratsaldeon eta beti esaten dugun bezala, ongi etorriak Bilbo Zaharra Forunera. Esku horrian ikusten duzuenez, gaurko ekitaldi honekin bukatzen ditugu bigarren hiruhileko jardunaldiak eta gaurkoarekin despeditzen gara hirugarren hiruhileko jardunaldiak arte. Beti izaten dira Arriagako irakurketarekin batera, irakurketaren astea, ekainaren lehenengo astea. Bakarrik gelditzen zait komentatzeko, atzo bertan bera utzi behar izan gendula Inka taldearen ekitaldia, gitarra polea geizki jarri eta ospitalera eraman behar izan zutelako, pena da, gelditu da pixkatu gitarraua kirikolo, baina olakoak ere gertatzen dira. Baita ere, esku horrian, igual, atentzioa emango zizuen hasieran agertzea, edo ikustea, Itxaro Bordaren 100 Bask liburua. Oain arte, ez dugu holan argi esan, baina hori izango da aurten Arriagan irakurriko dugun liburua. Eta Bilbo Zaharra Forunetik, beti urtero egiten dugun bezala, aukeratutako liburuaren testu ingurua azaltzen saiatzen gara, edo autore eta obra horren klabeak lantzen, jorratzen saiatzen dira. Eta horregatik, lehenengo hiruhilekoan esate baterako erdigunea eta periferiari buruz hitz egin gendun, eren egun queer literaturari buruz, eta gaur itzulpenari buruz. Esan behar dut, gu hau antolatzen ibili ginenean, Itxaro Bordaren kasuan argi ikusi gendula, egun batian itzulpenari buruz hitz egin behar gendula. Danor dakizuen bezala, Itxaro Bordak kasik eraman du pixkat haratago itzulpenaren kontu hori, eta bere azkenengo liburuan euskera eta frantsesa parean agertzen dira liburu berean. Are gehiago, titulua ere frantsesez dauka. Eta, hala gertatu da, baina joan naiz esate baterako Bidebarrietako liburutegira edo Elkarrera, eta liburu hori ez dago. Ez dakit pentsatu duten frantsesez dala edo zeatik. Kontua da, Itxaro Bordaren kasuan, itzulpen gintzaren asuntua, eta hor kointziditzen du gure gaurko gonbidatuarekin, berak frantsesera itzultzen ditu bere liburuak, Atxagak gaztelaniara itzultzen dituen bezala, edo itzultzeko ardura hartzen duen bezala. Azken urte hauetan, argi dago itzulpenaren kontuak, itzulpenaren arazoak hartu duela oso dimensio tamaina handia, ez? Gogoan izango duzue, guk iaz urte osoa eman geniola itzulpen gintzari, aukeratu gendulako Kafkaren metamorfosia, eta iazko itzulpen danak izan zirela itzulpenaren gainean, edo hizlariak izan zirela itzultzaileak. Hain zuzen ere, liburu hori orain udaberrian aterako dugu, eta hor ikusiko dituzue iazko hitzaldiak, eta hitzaldi horietan bakarrak hasik izan zen Atxagarena literaturari buruz hitz egin zuena. Beste gainerako guztia izan zen itzulpena, eta itzulpen gintzaren arazoa. Orduan, argi dago gaia hor dagoela, gure Kepal Tonagaren liburua ere hor dago, eta argi dago itzulpena momentu honetan zer dan, edo ze arazoan, ez? Eta gero horrekin batera, etorri ziren Atxagak egindako deklarazio batzuk, orain dela hilabete eta erdi gutxi gora bera, egunkarian, esaten ziren gutxi gora bera, hemen apuntatu ditugun batzuk, eta oihartzun handia
euki zuten deklarazioak. Orduan, alde batetik itzulpena nahi gendun eta beste alde batetik genitun deklarazio horiek, orduan argi ikusi gendun berak etorri behar zuala, gu gonbidatu, berak onartu eta gu posez txoratzen, noski. Besterik ez, amatatu telefonuak, eta gero aukera egiteko dugu galderak egiteko. Arratsaldeon, eskerrik asko, Pedro. Azkenaldi hontan, pentsatzen ari naiz, zertikan dandanak denbora ekartzen didan gogora. Alegia, Pedro Alberdik esan duenean, orain dela hilabete terdi hitz egin nuela eta Manuela elkarrizketa hura berrian harritu egin naiz, pensatu pasa alda hilabete terdi. Eta autobusean entorrela, ikusi dut nire lagun bat hor kalean eta pensatu dut zenbat denbora ez duela ikusi, 20 urte izango dira. Eta gero irratian jarri dute kanta bat eta kanta hori entzuten izan bezala pensatu dut zenbat urteote ditu kanta honek. Eta iruditu zait, 40 bat izango zituela. Beraz, denboraren zama horrekin, hasten naiz gaurko gai zail horri buruz hitz egiten. Eta horren esan nahi zuena da, zubi hauskorra, kristalezko zubila, baita hitzaldi honen zubila ere badala. Ze baldin bada desbideik duen gaiik, baldin bada nahasbideik duen gaiik, hori da itzulpenaren. Eta aldez aurretik aiazi nahi dizuet, desbide bat ez duela hartuko. Alegia, naizela itzulpen literarioaz ariko, ez bereziki aipatu beharko da, baina ez bereziki. Nik badakit, idazliok asko hitz egiten dugulako handa hemen, eta iruditzen zait itzultzaileak eta gehiago. Orduan, itzulpen literarioaren gaia bihurtu da gai nagusi, baina gure gizartean beste itzulpen batek askozaz ere garrantzi gehiago. Eta hori azaltzen ahaleginduko naiz. Ia nirekin zaudeten eta ez zaituztedan asko aspertzen gaia azalea baita. Jakingo du gure artean dago Kepa Altonagak badala David Haskell izeneko biologo, zoologo ez, botaniko bat. Eta David Haskell biologo honeko Tennessee, uste dut, basora joan eta 5 metro karratu aukeratu zituen. Eta 5 metro karratu horiek egunero bisitatu eta ikusi ze aldaketa gertatze ziren karratu horretan, ze belar sortu, ze eulia saldu, ze ontxo erne. Kontua da hori zainduz pasazola urte betea. Eta iruditu zitzaion 5 metro karratu horietan zegoela unibersoa. Alegia, 5 metro karratu horietan gertatutakoa ulertu ezkero, ulertzitekela unibersoan gertatzen aizena, behintzat kasu honetan, uniberso fisikoan. Ez da ideia berria. David Haskellek esango nuke Tennessee erabili zuena, naiz eta egia esan behar dut meritua, berritu zuelako poesian eta aspalditik dagoen ideia bat, eta Haskell amerikanoa zenez, eta ideia amerikanoa kasu honetan, baita lehenik William Blakeen lerro batzuk gogoratu nahi dizkizuet berare amerikanoa zalako, eta idazizun William Blakeen ikus ezazu mundua ondar ale batian eta zeru osua mendikolorian.
igarri infinitoa eskuaren aurrean eta eternitatea ordu soil batian. Bai? Alegia, nik uste zer nahi hartzen dugulareko guan, errealitatean zer nahi hartzen dugulareko guan, hori dala, beste hitz bat erabiliko dut kasu honetan, Indiatikan etorretakoa mandala bat dala, alegia munduaren eta unibertsoaren errepresentioa izan daiteken zerbait. Esan nahi de, pensatzen hasiko bagina, gela honi buruz, seguro asko hau ere mandala bat bihurtuko nuke, eta azkenean unibertsoari buruz edo munduari buruz zerbait ikasiko genuke. Halaxe gertatzen da, ne ustez, itzulpenarekin. Itzulpenari buruz pentsatzen hasi, eta horrena esi egin beharra dago gaiak, zer bestela izugarri zabaltzen da. Adar eta abar asko dituelako. Baina nik uste, pixka bat zehaztuz, itzulpena zerbait ulertzen baldin badugu, Euskal Herria behintzat unibertso hori neurri berean ulertuko dugula. Sarrera hori esan da, errazena esango dizuet, kristalezko zubi bat dala, diot itzulpena. Istakoa da, ez da, enez asko nekatu, metafora bila, ez. Zubi bada, noski, ze beti, hizkuntza batean eta beste hizkuntza baten arteko tartia da, eta hizkuntza batetik bestera pasatzeko tartia da. Eta kristalezkoa da, pasatze hori izugarri zaila delako. Nik itzaldi hau segituen bugatu nahikoa, no? Esango nuke, hain da zaila nun ezinezkoa den, beraz uz dezago, ez? Badakit ordia, filosofo batekin behin hizketan, García Calvorekin, berak esan zialako, gaia kontua ez da ezinezkoa den ala ez, gaia da nola dan ezinezkoa. Beraz, berriro pensatzen segitu behar. Euskal Herrian, kristalezko zubila, berezila da, zuek badakizue nik bezala. Gaur esango dituen gauzak egin, zuek lehendikan badakizkizue. Beraz, izango zaizkizue gogoratzeko mnemoteknia bat izango zuen zako itzaldeak. Alegia jardun mnemotekniko bat. Euskal Herrian, itzulpenaren zubila ia norabide bakarrekoa da. Ze gauza ez? Esan edut, inglesaren eta alemaneraren arteko zubila bi norabidekoa dela. Eta bi norabidetan zirkulazioa ondila ibiltzen dela. Euskararekin ia zirkulazio dana gaztelaniatik euskarara data. Eta beste norabidean, kontrako nare euskaratikan gaztelaniara badago, baina gutxi. Areago esango dut, eta zuek ere eta esperientzi pixka daukazuen badakizue, norabide hori, norabide nagusi hori gaztelaniatik euskarara, nahiko norabide erosua da, nahiko norabide gozua, zabala da. Erraz egiten da lan hori, normalean. Ondo, bezki ez dugu esan, baina erraz egiten da. Kontrakoa berriz, ikaragarri zaila da. Ez da egit inor gaipatu du, hau. Edo Euskal Herriko 11 sekretuen kutxa horretan dagoen, baina biztakoa da, arazo bat baldin badago zubi, kristalezko zubi honetan, hori dela, bigarren norabide hori, norabide zaila da. Bueno, beste agarresa da, hori abantaila da. Baita ere esan behar dizuet, dakizuen zerbait, hemen zubiak badaudela baita ere euskeratikan, euskera alde batean eta bestean ez baterako ingelesera. Eta behin batez, zubi bitxi bat ere erabili izan zala, eta hori izan txineratikan euskarara. Euskararian, txineratik itzulitako liburu badago. Hango poema. Baina gainerakoan beti zirkulazio bakarrikoa da. Ze gertatzen da gure mandala edo gure 5 metro karratu eta ze gertatzen da
itzulpenean, gertatzen da Euskal Herrian eta euskararen munduan izugarrizko garrantzia daukala. Eta horrek gogoan hartu behar dugu, ez dugu desegin behar gure auzia, esan ez itzulpena Euskal Herrian, itzulpena Alemanian, itzulpena baita Finlandian ere, naiz eta Finlandiare herri txikila izan, jende kopuru gutxiduna, ez deu berdindu behar. Hemen askozaze garrantzi handiagokoa da. Eta bi arrazoi daude, ne ustez horretik. Gaur etorri naiz pixkat bat, bi hiru, hola etorri naiz pixkat bat. Orduan, espero dut, ez tamaineko ordenatuago ibiltzea, baina esperantza bestik ez da. Bueno, bi arrazoiatik da oso garrantzitsua. Bata da, ze esango dugu. 180 euskeraz dagoen, deituko jonik hizkuntza geruza. Esan izuke, hizkuntza da nolabait gainetan dagoen zerbait. Esango nuke, esaten da gauzak utzi gainetan. Geruza hori, mintz linguistikoa, errealitatearen mintz linguistiko hori, euskeraz dagoen. 180, eta esaten dut hau esateatik, ez baitako bat inolako daturik, 180 itzulia da. Eta 180 pasa da kristalezko zubi horretatik. 120 ez da pasa eta berez sortu da gure hizkuntzan. Harrigarria da alde batea, holako kopuru bat. Harrigarria da aurreneko kolpian, aurreneko pensamentokin, bigarrenarekin ikuste duzu, hemengo jende kopuru bat, hemengo historia, eta iruditzen zaizu normala dala. Agian Suedian izango da, 60 suedieraz eta 40 konpokoa, hemen ne ustez izango da 80. Literaturan eta nik uste datu horiek aurkitu nahi zen ezke badaudela. Euli Manterolak egin zuen azterketa bat, eta seguru horra azaltzen dela kopuru kontua, baina hori da baita ere azpimarratu nahi dukena hasieratik, igual beste honik ez dut izango zuentzako. Erne, ez gara ari itzulpen literarioaz, ez gara ari Eli Manterolak aztertu zuen mundu horretaz eta fenomeno horietaz. Ari gara esaten, Euskal Herrian euskeraz dauden gaina, esate baterako udalak bidalitako gutuna, esate baterako telebistan entzun dugun albistea, Trumpeka eta bestia esan du, edo Euskal Jaurlaritzako boletina, edo Eroskiko, hau intentzio guztiakin esaten dez, gero Eroskiko zupe batzuk ere gorko dizkitzu. Esan nahi dut, gure inguruan, gure begileak eta gure belarriak jasotzen dutenaren gehien proporzio handi bat, 80 bat, hori itzulia izan dela, eta beraz pasa dela zubi horretatik. Beraz, ikustu zuen, ez garela mandala hau, 5 metro karratu horiek ez diela inola ere utxan urrengoa, eta ondo badau, zubi horrek ondo lan egiten baldin badu, hori da egoera zoragarri bat guretzako, kontrakoa esan batik ez dago. Baina, bada beste arrazoi bat, esan dizuen, bi direla, eta beste arrazoia da, esateko ederra da, gero ondorioak agian pixka beldurra ematen dute, eta segurazko hemen dauden asko, batzu behintzat, entzun izango dute, ze behin eta berriro errepikatzen dut, ze nik behin eta berriro errepikatzen dut maite ditudan ideiak, askotan kosta itezait idea bat izatea, baina behin ikusten dudanean behin eta berriro errepikatzen dut. Ideia hau da, liburu honetan aurkitu nuena, esate izuet, inor gero nahi balu, frantsesez dago, eta da, idazle marrokian baten, zeu asko entzun dira ze batzuk, ez? Abdelkala, Kilitok idazi zuen Lothar Esteljutre. Bueno, baina hemen dago, liburu honetan eretzako halako argitasun bat izan zen testua, eta hori da
errepikapenaren laudorioa. Eta Kilito dio, 11. mendeko poeta arabiar bat aipatuz, dio, hitzaren bizitza, hitzaren muina, hitzaren bihotza eta odola, hori da, hitza bizi bada, hori dala errepika penagatik. Errepika penagatik. Hori da, berritzeagatik, zenbat eta gehiago berritu hitza, zenbat eta gehiago errepikatu hitza, ordun eta biziago dagoela. Berak, konparazio poetikoa jartzen ditu, 11. mendeko poeta horren arabera, eta esaten du hizkuntza da, etengabe ura ematen duen, xahutzen duen, alperrikatzen duen iturri hori. Zenbat eta urre gehiago alperrikatu, ordun da sendoa da. Eta baita ere beste modu, esan nuke, txekoago batian ere esaten du, eta esaten zuen, eta entzungo zen gira, seguro binda berriro esan dut, eta da, hizkuntza da jaboiaren kontrakoa. Zenbat eta gehiago erabili, jaboia, ordun da xahutuago, ordun da ezer ezago. Hizkuntza zenbat eta gehiago erabili, ordun eta sendoago. Beraz. Hau, baina arte esandakoarekin, ondorio batzuk, konklusio batzuk dira zuzenak. Eta da, hainbeste hitz baldin badago, zubitik pasa eta euskarara etorri dana, hitz horren erabilgarritasuna, errepikagarritasuna da funtsezkoa. Ez baldin bada errez errepikagarri, erabilgarri, hitz hori alperrik dago hizkuntzan. Bota egin behar da. Gaur esan dizuet zenbaki zalen ahola, eta horregatik gaur hemen estrainatuko ditut indize batzuk. Orduan, nik indize bati errepikagarritasun indizeari deitu jot K bat. Eta K batek adieraziko luke gaitasun hori, doai hori, hitz batek duen doaia. Esate baterako etxe hitzaren errepikagarritasuna. Horretik hobeda esatea indizearekin, K bata izugarria da. Etxe dauka 10 buruz 10. Oso erresa da. Denok, eozin hitzetik hortzea, esango nuke etxe. Ez dago arazorik, Baina, aldi berian, beste indize bat eduki behar dugu kontuan. Alegia, hizkuntza eta gure kultura eta hoi hartu ezkero aintzat. Eta bigarren indize hori da, baita ere da, K2 deitu jor, ondo etortzen da, K2, eta hori da kokapena. Nun dagoen kokatua hitz hori. Adibide batzu jarriko ditut gero, baina bistakoa da, ez dala gauza bera, egotea, hemen kokatua, orain zean jeltzen lehietako pareitu dian horixeren Lazarilloren itzulpena, hemen egotea kokatua, halako edizio honik enuen ezagutzen, edo aditzera izango nuen, baina ezagutzen hor nunbait eskutuan dagoena, hemen egotea, edo egotea gaur berriaren lehenengo orrialdean. Kokapenak agintzen du erabilpena. Kokapen handia daukan izbatek, kokapen onba daukan izbatek, nire oaingo hizkera berri honetan K2 onba, K2 altu bat daukan izbat, edo testu bat baldin badago, K2 oso altua daukan toki batean, berriaren aurreneko horrialdean, ez dago zalantzaik oso onuragarria dela. Hori izan dut. Orduan, indizio horien bidez, aztertu nahi nikuzke, nik, itzulpen kontuak. Hala ere, oso berritzaile, egonaiz, aste honetan. Baita ere beste bereizketa bat sartu beharra dago, gaia ondo aztertzeko. Itzuli egiten da. Baina itzultzen dan oro, ez da itzulpena. Nik deituko diot, eta nahi oso hartu, eta nahi oso gutxi, nik deitzeiet itzulkila. Itzulkila odolkila ezen. Edo tapakila, edo txerrikila, edo argikila ezen.
hori da, zerbait dauka harremana itzulpenekin. Zer esan nahi dut? Pedro Berrondok, Don Quixote Mantxako argitaratu zunean, hori izan itzulpen bat. Horixek Lazarillo itzuli zunean, hau da itzulpen bat. Baina, hau, honek, mateu bromako gauza bat baina ez da, askotan esaten dut, nik hitzaldik ematen ditu dela, hitzaldik ematea nik joala, jartzizkiaten izunak ordaintzeko, bai? Orduan, espezialista naiz, izunetan. Orduan, ez da azken izuna, ondela irunekoak, jartzezun goian, jartzezun zehapen prozedura ofizioz hasten duen erabakia. Hau ez da itzulpen bat. Hau da, netzako itzulki bat. Hau da, irudikatzen dut lauzatxoak bezala, loseta bat bezala, eta mintzortan, handigia dira. Hizkuntzaren geruza hortan, hizkuntzaren mintzortan, gain horretan, olako lauzak daude, olako piezatxuak, eta horiek ez dira itzulpenak. Itzulpenak, ja, Don Quixote, Lazarillo Renato, eta hori dira, orduan alegila esan edet honekin, kabi horri buruz ari garenean, ez dugula pentsatu behar Lazarilloren itzulpenak. Badakigu ondo egongo dala, eta arazoak ditula kokapenarekin, esan izuke honek ere kabi txikila dokoala, baina bat segurazko oso ona. Ez dugu pentsatu behar hortan. Pentsatu behar dugu izun asko jartzen ditula trafiko, esate baterako, eta hau, zehapen prozedura ofizio hasten duen erabakia, hau behin eta berriro dagoela paperetan. Erderaz ez dut esango azeraniaz, konsolatu zaitezten, ez da beste munduko saldilla, esaten du erderaz, acuerdo de incoación de oficio de procedimiento sancionador. Sancionador ulertzen da, eta batez ere behian ikusten duzunean zenbaki da dagoela. Edo bi. Orduan, uste dut, alegin du naiz, behintzat, 5 metro karratu horiek, piskat zehazten eta kokatzen. Beraz, garrantzia dute itzulkiak, itzulpenak ere, baina itzulkiak handia, eta gero bere garrantzia bi indize horien arabera aztertu behar dago. Eta garrantzia esaten dudanean, mi hain ez esaten etorkizuna. Eso nahi dut, 30 urte K txikiekin, eta ez dago, ne ustez, irten biderik. Apokaliptiko jartzea pizkat gustatzen zait, egia esan. Baina ez da bakarrik apokaliptiko jartzeatik, uste dut, hizkuntza batek ezin duela aurrea egin, ez bada, K horiek ondo dituela, bai? Hobeto ulertzeko eta ikusteko ez naizelari askotan Euskal Herrian ibiltzen den bezala, jende asko, hiperkritika batian da gutxioik ere, nik adibide batzuk jarriko dizkitzuet, nire eguneroko bizitzatik hartutakoak, izunaren abezela, nire eguneroko bizitza. Nire eguneroko bizitza da baita ere, eroski. Egun bizbein, eroskia joan. Eta bidian, beti, zebra bide bat pasaberra daukat. Hoi da adibideak, beraz, lasaitu ez dut ezer funtsezkorik esango. Bakarrik egingo dut, lehengo indizio horiek aplikatu esaldi horretan. Zebra pasoaren ertzean jartzen du. Ez apaldu mugikorra erabiltzen ari zarela. Eta alboan jartzen du, no me pises usando tu móvil. Uste erderazko inkorrektoa dira. Baina, orduan, aztertzen baldin badugu, ez apaldu mugikorra erabiltzen ari zarela, ondo dago, K bat nahiko altua sumatzen dio, nik jarriko nioke 7 bat 10 buruz, jarriko nioke 9, ez balu erabili, hain zuzen ere, erabiltzen hitza. Esan balu ez apaldu mugikorrarekin ari zarela nahiko litzake. Baina, hoi dia izkimizkik oso horreza da, beste bat egin dago lanan gainean, zuk zehazapan bat egitea. Baina ez dago, ondo dago, kokapena, hori akabi, ona
eta ona dala ematen du, baina kokapenean izugarrizko garrantzia du albokoak. Ez da bakarrik nun dago, bezik eta norekin dago, zerekin dago. Eta kasu honetan dago, naiz eta ez izan zuzena, no me pises usando tu móvil. Eta, jakina, bigarren honek abantaila bat dauka, euskarazko hitza baino askozaz eka bat handigo dauka. Ala beharrez batzuetan, esate baterako no me pises, esate baterako jende gazteo eta ezain gazteo gehiena kanta batekin lotzen du, no me pises que llevo chanclas, ez? Errepikapen hainbeste aldiz gaitu du hainbat jende gori, ez? No me pises, orduan no me pises, begila alperra da, burua areta alperra, orduan joaten da, orduan kokapenaren aldetik, naiz eta badiruti ez, leku ona dela, kokapen ona dela, aldeboko horrek jetxit, orduan ematen dio dit bosta. Sartu naiz, eroskin. Eta joaten naiz, txarkuteriara. Urdaitegira esan baiteke baita ere. Eta ez zer dakizue, bueno, denok ez ezo jakingo, seguro zuetako batzuk aristorratak izango zeate, eta orduan ezate baino jongo zuek erosketak egitera. Baina, bueno, erosketak egitea joaten direnak, badakite, txarkuterian, urdaitegian, denbora asko behar izaten dela, orduan paper batekin joaten bazara, 1000 adibidea arditzakezu. Nik bi hartu nik, eta batek dio, zua aholkatzen utzi gaitzazu. Eta aldamenean jartzen du, déjanos recomendarte. Zua aholkatzen utz gaitzazu. Bistakoa da denok euskalduna geha, eta denok saitzen ulertzen dugu, esaldi honen ez, zenbarko duke berriro itzulki honen kabata, da minimoa. Hau da, 2 buruz. Zertikan, zua aholkatzen utz gaitzazu ez du euskaldun batek esan, sentimeneko kobazu dut. Ezinezkoa da, traketsa da, itxusia da, eta dauka, euskarak daukan arazo bat, baina izango litzateke beste duen batekoa, eta da, nolabait esango nuke eskolaren, hezkuntzaren, euskarazko klaseen tropismoa. Eta hori nik daba, azkar esango dut, denok ulertuko duzue, bistakoa da, subjuntiboa ez dela erabiltzen kalian klasetan aina. Erakusi beharrez, subjuntiboa behin eta berriro, eta orduan gure umeak, zuenak eta denonak, boraidia, zien ezaketen, daulako gauza horriblea esaten, etengabe, baina gero kalian ez da hori erabiltzen, beraz, aztu egin beharko liateke. Nola, bide batez esan da, eta hau da eskursus bat, nola inglesak aztu dituen aditzaren zeak, ez? You are, we are, ez di horregatik mozten, ez? Egin dute, baina hori beste egun batean aipatuko dugu. Orduan bistakoa da, hemen toki on bat zeukara, kokapen on bat dauka, zai zaude, zai segitzen duzu, zoze irakurri barra daukazu, eta hor daukazu. Itzulki hori, baina itzulki hori dago oso gaizki. Eta beraz, kokapen ona sunzitu egiten da, horren balioa ezabatu egiten da, ez du ezartarako balio, ez da zua aholkatzen utz gaitzazu. Zertik ez du jarri, eta da beste gai bat, eta ez du beste indizerik erabiliko, Kairu pentsatu nuen konzentrazioa adierazteko, ze konzentrazio zaukan zua aholkatzen utz gaitzazu jarri duen itzultzaileak, eskatua aholkua nahikoa zan, aholkua ematen utz, ez du baina eskatua aholkua eta horrekin kitxo zan. Orduan hemen, zubi hori pasatzeko behar den zerbait antzeman daiteke, hemen antzeman daiteke ez dagoelako. Eta hori da, itzulpena, itzuli duen guztia dakin bezala, itzulpena ez da hizkuntza batetik bestera, sekula. Ez da hartu hitz bat eta begiratu beste hiztegian eta egin hizkuntza batetik bestera. Beti dauka hirugarren pauso bat, eta hori da, nahi murgiltze bat behar da nahi ustez irudimenak egiten duen lan bat, eta nahi baldin baduzue teatralizazio bat egoten da. Esan duzu, zuk jasotzen duzu hizkuntza batekoa, barruratzen duzu zure irudimenean
halako teatro bat daukazu, eta pensatzezu, hau, nik egoera hortan nola esango luke, nola esango luke alakoak, eta orduan, 3 puntu horiek betezkeo normalean itzulpena oso ona da. Itzultzaile honek, ez zu nehun hona dutiko, nik ez dut esaten. Baina, itzultzaile honek, pensatu izan balu, zesan nahi dut hemen, zarkuteria nago, zesan nahi dut. Igual galdetu inbarra da, hola, ez, orduan, mesedez galdetu, hori ere izan da. Esan izuke, 3 pausoiek betezkeo, itzulpena hona dela, hemen ikusten da, zubilaren arrisku bat kristalezko horregatik dela, eta zailtasuna hori dagoela. Ne ustez, itzultzaile batek ez badu irudimen pixka bat, aperrekan da. Hizkuntza batetik bestea ez dago itzultzerik. Bai? Baina, ez gaitez, orduan hemen K bata da 2 10 liburu eta kokapenak K2 ez du ezerteko balioa, zapuztu iten dulako balioa aurreneko. Baina, ni urdaitegian jarraitzen duz, luze. Eta orduan jartzen du alergenoak eta intolerantziak. Atal honetako produktoren batek osagai alergenorik duen ala ez jakin nahi baduzu, galdei ezaiguzu. Ne ustez, hemen konzentratu eginda itzultzailea, eta azkeneko iezaguzu hori eskolatik datorkio, irakasleak kastigatu zuen, suspenditu zuen, iezaguzu etzuelako jarri, kendu ezkero hori, ezertako balio ez diguna, berdin da alergenoak eta intolerantziak atal honetako produktore batek osagai alergenikorik duen ala ez jakin nahi baduzu, galdetu. Eta ez du beste zerarik. Baina hala ere, nahi ustez, hemen itzulki hau maila handikoa da, kalitatea handikoa da, eta hemen ondo egin du, lana ondo pasatu zubila, eta lekuare ona da, eta gaia ere, lekuari, kokapenari gaiak ere laguntzen dio. Aurreneko esaldia, galdetu, aholku eskatu, erabat erretorikoa da, ez duzu behin aholku eskatzen hasteko usardiari, batez ere, azian zail daudenak, kontutan hartu da. Baina, aldiz, alergenoak, horrek badu, gaiak behar badu halako garrantzia, eta beraz, hemen, benetan, arrakasta eduki dugu. Azkar joan manez, bestela, hobeko, ez dakiz ze ordu tan jarriko. Eskolara bizita eta unibertsitatera bizita. Ez dut bizitza osua pasatzen eroski, eta eskolara. Eskolakoa, ekarriko nizueten. Baina, ez dut ekarri ze, ez dara ez nuke nahi aukeratu pasarte batzu itzuletagoak, eta nik gainetik jarri eta esan hola egin behar da, eta ez baita nehar helburu itzultzaileak kritikatzea modu gordin batean eta bar. Baina filosofiako liburua, batxilergoan, euskeraz gaur erabiltzen dara. Ezinezkoa da, liburu horrek, esan duke, K bat 6tik gorakoa edukitzea. 6 baldin badu, izugarri da. Zergatik? Liburu hori ez talako hemen egina, aurrena hori da, hemen ikusten dugu itzulpenari buruz aurreneko ondorio benetan importantea, eta da, itzulpena alba da ez egin, hobe da ez itzuli behar izatea, hobe litzake filosofiako liburu hemengo filosofoak, euskaraz dakitenak, eta segura eskolara hundirik ez daukatenak, segura esko horiek egin zezaketen liburua. Eta liburu hori asko zaze hobia izango zen seguru nago. Izugarri txarra da, esan behar dut. Izugarri txarra da, oligene. Sortzez oso txarra da, ezakit zo asko erderaz egin zen, eta da, esango zuen txistetako gokatela, baina uste grafikoa da, nola da, abekren, eroski, jarraitzen dut, abekren pastilla konzentratu horiek, olako liburu bada, eta orduan Kant, Wittgenstein eta Nietzsche sartzen dira bi orrialdetan, eta orduan oso zaila da berez, baina gainera itzulpen hori egin behar baldin badu, eta egin dute, eta seguru ondo egin dutela, pensatu dut, ikusi dut, beste zeatan, zutenean, ondo egin dute, baina noski,
Kant itzultzeko gutxinez filosofia, batek behintzat filosofia jakin behar du. Bestela oso zaila da, ze dia oso teknikoak, filosofia uste du jendeak ez dala gauza teknikoa, da oso teknikoa. Beraz, ezinezkoa da liburu hau filosofiakoa hor egitea. Hori da aurreneko, eskolara joan eta ikusi zer da honan, eta ateratzen dudan aurreneko helburua, kasu honetan da, hobe ez egitea, hobe egin beharrik ez balego, hobe hemen bertan egingo balia testu horiek, eta bestela, sartu, tartian, itzultzailean artean, espezialista da, norbait, bai? Hoi da, ikusen nuen aurreneko akasa. Bigarrena, eta baina izango zu eta ondo esan bardet. Bigarrena zen, kontuatu ere izan, handa hemen, izenak gaizki zeudela. Izenak gaizki. Halako batean ikusi nuen, nik ez da izen asko zautzen dituela, baina Konrad Loren, zoologoa, beti izan dut, nire apaletan Konrad Loren liburua, gero asko maite ditut, eta badakit improntaren kontzeptua etologoa da. Berari zor zaiola. Eta orduan nire ikusten dudan, liburu horretan jartzen dula Konrad Lorenz dala tximeleta efektua, meteorologian ez, tximeleta efektuaren nolabait teorikoa. Eta harritu nintzen, begiratu nun, eta da Edward Lorenz, da amerikanoa. Bueno, esango zuen tontakari, ez da, egia da, ez du galako, be horretan ez du larritasunen, baina adierazten dunak badu larritasuna. Ze esan nahi dut, ze adierazten du horregotea Konrad Lorenz, Edward Lorenzen parte. Adierazten du, ez dala edizio lanik egin. Ez da edizio lanik egin, edizio lana izen hori merezi duen edizio lana. Lanetako bat izaten da hor, izen guztiak begiratzea ondo dauden idatzita. Zer Nietzsche idaztea ez da bat erresa, ez? Buruz. Orduan behiratu egiten duzu nola idazten da, Z, T, S. Hori egiten duten mundu guztian edizio lana egiteko orduan. Hemen ezan egin hori. Orduan, espada hori ondo egiten, edizio lanik espada egiten, alako zailtasuna duen lan batekin oso zaila da, kabat behintzat, 6-tik gora, normalen aritzateke 5-tik bera gelditzea. Eta pena handia da, zetekan, hoi bai da hola, kokapenaren aldetik, K2-ren aldetik oso leku garrantzitsuan, zer dago eskola. Zuek imaginatzen zuen imaginatzen, ez delako bizi Gasteizen. Zuek imaginatzen zuen Gasteizen Kant ikasten euskeraz, betxian sekula euskeraz itzein ez du nume batek, esan nahi dek, ikastea alako testu abstruso bat editatu gabea, hori da, oso larria da. Orduan, pensatzen dut, haigea modus operandi buruz, zoendikan, oso asko gaude horratzean, modus operandi buruz ari gara. Modus operandi nik esan dut, azkar esateko, itzuli, bikoteka itzuli behar da. Itzultzaile bakar bat, ez da gai. 2 itzultzaile behar dira, beti. Eta beti behar dira, ne ustez, momentu desberdinean, ez sinkroniko, ez mai baten inguruan, ez badute elkarra ezagutzen, hobe. Bata egin behar du hasiera eman eta egin lehen itzulpena, eta bigarrenari deituko diogu zensorea. Eta bigarrenak izan behar du zensorea. Zensorea, azkarra adierazten dut, nik esan nahi dut, linguistikan eta, literaturan eta erabiltzen dan bezala, Roman Jacobsonek erabili zuen bezala, hau da nik beti aipatzen duen beste adibide bat. Roman Jacobsonek esaten du, galdera bat egiten dio bere buruari, zergatikan Amandre Ipuiak ez daukate deskribapenik, ez dago deskribapen bakar bat, dena da elkarrizketa izketaldia, eta esate Roman Jacobsonek. Da zentsura sortzaileagatik, hori da, aurrean kontalariak jendea dauka. Eta kontalariak badaki aurreko jende hori hasten baldin bada esaten etxia, zala, zurila eta tailatu bala zula, eta lehiok ez daki nola jendeak esagoela, isilduta ze gertatu zan gero. Orduan, hain zuzen ere, jendearen, entzuleren presioa, presio horrek, eragina du Ipuiaren forman.
Eta horri Roman Jakobsonek deizio zentsura sortzailea. Ne ustez, ez dago zalantzarik, funtsezkoa da izatea bikote horretan abia puntua emango duena, aurrenekoa itzulpen egingo duena, baina ia esan duke garrantzi gehiago du, zein datorren atzetik zentsura egiteko. Zentsura sortzaile bat, hori da forma aldaketak egiteko eskubidearekin. Hori esango genuke dela edizio lan on bat egitea, baina hori arriskutsu bada Euskal Herrian esatea, ze Euskal Herrian edizio lana jende asko pentsatzen du dala atxea jartzea edo atxea kentzea. Hori ez dut ikusik edizio lana. Guaz, pixkanak aurre. Orduan bikotea, hori da modus operandi. Oain, oso zati errez batera edizio naiz. Ze aipatu beharra daukat ez, aipatu nahi dut, eta oso ondo datorketa aipatzea, Kepa Altonagaren liburua merezita ospetsua egindana, Baktu Leizarraga. Asko estimatzen dut, Kepa, zuko lako lana eta lako ausardia izatea, ze Euskal kulturan, euskal literaturan, euskal danian oso zaila da datuak, ez da konturatu zeaten ze zaila da datuak izatea, oso zaila da. Ez daukagu datu bakar bat, ia zertaz. Zer bat irabazen du idazle batek, zer bat liburu saltzen dituzte, bestsellerak itzultzen dituzten euskal literatura, ez dakigu. Durangon zenbat euskaraz da zenbat erderaz, ez dakigu. Hori da euskal kulturaren atmosfera. Atmosfera horren aurka, bere burua arriskatuz, Kepa Altonagak Baktu Leizarraga idatzi zuen. Hau da unibertsitatera egiten ondan bizita. Ordu nahi irakurriko dut, Altonagak zure bemenarekin, zer dioen bertako itzulpen bati buruz eta ondorio batzuk atako ditut hortik. Esaten du Altonagak. Hora ekarri gura dudan urrengo adibidea, François Jacoben xagua euria eta gizakia da. UPV-EHUren zientzia irakurle ororentzat zio bilduma barruan Juan García Garmendiak euskeratu duena orain dela 10 urte, hori da 2003an, hori bere liburua 2013an argitaratu du. Badago, dio, lehen arazo bat lexikoarekin zerikusia duena, ikus dezagun. Amuriza gogarazi digun hitz komunen multzo problematiko handiaz gainera, hori da Amuriza badakizue egin du halako lexikon bat, esan ez hitz gehitu beharko litzaiokeen ze mailegu euskarari, horretaz gain, esaten du, makina bat hitz aurkituko duzu indarrean dabilen kanonarekin bat ez datozenak. Esate erraz baterako ondoretasuna. Jakina, ezinbestekoa da herentzia agertzea liburu batian, zeinean gai nagusi baitira genetika, ingenieritza genetikoa edo da klonazioa. Alabaina, zio bildumako bertsioan herentzia ez duzu beina topatuko, zeren ondoretasun delakoak ordeztu baitu erabat, hau da, ezabatu egin du. Nola liteke hori? Egin dezagun azterketa arin bat, orotariko euskal hiztegiak badakartzabilak, bai ondoretasun eta bai herentzia. Ere, hiztegi batuak ere herentzia onartuta dauka. Zientzia eta teknologiaren korpusa begiratzean jakingo dugu ondoretasun behin ere ez dela erabili euskaraz natur zientzietako azalpenetarako, eta argi dago ostera kanonikoa herentzia dela, 276 agerpenekin eurotariko 220 biziaren zientziak izeneko alorrean. Nola liteke orduan eredugarritzat jotzea ondoretasun zio bildumako itzulpenerako? Lan hipotesi modura aipatuko dut. Badirudi zehazki hiztegia erabiltzeak baduela zerikusirik erabaki horrekin. Bai, baldin eta bazoaz horko herentzia, erderazko herentzia, sarrerara, zer aurkituko duzu dagokigun adieran. 3. Biologia. Ondoretasun, la herencia genética. Ondoretasun, herencia, ondoretasun. La herencia genética, ondoretasun genetikoa.
Kontua ilustratzeko hemen adibide bakarra erakutsi dudan arren, makina bat dira era horretara baztertutako termino kanonikoak. Nukleo, elkarrekintza, andui, unicelular, multicelular, fotoartzaile, etc. Hau da, datuotan erreparatuta oker egoteko beldur handi barik esan daiteke hor garbiketa lan planifikatu bat egon da. Atera da hitz gakoa, eta da garbiketa, bai? Jarrai dezagun, beste azterketa horretan, beste puntu bat hartu du aintzat Kepaltonagak eta dio, 3. atarera pasatuta, oso nabarmena da euskal itzulpena joera garbizalegikoa dela sarri askotan. Batzuetan bide teutonizatzailetik jotzen du. Bat etortze, konvergentzia. Bat egite, fusioa. Gogosua, entusiasmoa. Gogo berotasuna, entusiasmoa. Erronka jotze, provokazioa. Barne estura, ansietatea. Sexu gabe, asexuala. Sexu bidezko, sexual. Berdin peto, identikoa. Peto, edo zertarako komodine espezifikoa. Petotasuna, fidelitatea. Eta beste 11 testu osoan zehar barraiatuta daudenak. Bistakoa da, itzulpen honetan, unibertsitatean egindana, eta dakizuen bezala, oso ospe handiko itzultzaile batek egina, eta esan nuke ospe baino gehiago, halako influentzia handia duen itzultzaile batek egina. Bistakoa da, zuk baldin badiozu erronka jotze hori provokazioa eta barne estura eta berdin peto identiko zan beharrean daulakoak, hor lehengo nire ze horietan indize horiekin azertzen baldin badezu bistakoa da hoien kabata ez dela irutik pasatzen kasu bakar batean ere. Dela gelditzen dira kabat berdin 2, kabat berdin 3, kabat berdin 4, eta barrez. Ordu, arazo bat daukagu, eta arazo horren izena, edo arazo horren atxa dator garbiketa delakotik. Pentsa dezagun beraz, kasu hontan, kasu berezia dela. Aurreko kasuak aipatu dituenak nire eroskiko bidaiak edo konetorriak esan da direla eta hor azken batean beti gain izan modus operandi bati buruz nola egin beharko litzateke noiz egin da ondo eta ikusi zuen batzuetan ondo egin dala eta P bat eta P bat K bat eta K bi nola ze balore hartzen zituzten olako zeatan eta modus operandiak dauka abantaila bat. Okerra baldin badago hor konpon daiteke, agian, konpon daiteke, ezakit, diru gehiago jarrita ez, igual, departamentu horretan ez, esan izu, behar baldin badira, nik esaten duan moduan, itzultzaile badagoen tokian, bi behar baldin badira, bistakoa da, diru gehiago behar dela, gutxinez, bikoitza, ez baiate, bakoitzari solta jaizten, bikoitza gara, bai? Baina, eta hola, esan nahi dut, modus operandi hori zuzendu ezkero, itzulkiak, hobera ingo lutete. Esaten dut baita ere, errepikapena dalako irakurri ingo dut, funtsean, arestian aipatu bezala, nahiko litzateke itzulpena bikote lana bihurtzea, bikote banatuarena, nor bere aldetik, zein bere momentuan, egile zuzen alde batetik, eta ondoren apartean zensorea, edizio lanean profesionala da norbait, eta bar. Hola hitzian ni badakit badala balitz, litzateke luke, ez, eta etxe honetan bertan ibili izan aita Bilasantek, esan zuen bezala, balu eta lukek oso ezkontza txarra egiten. Orduan, egia da, hain naizela, balukata eta lukeka, baina, bakarka ari garen askotan hola zitzen behar dugu, ez, aidean, ez. Baina, hau da aurrekontu arazo bat, modus operandia da aurrekontu arazo bat. Aurrekontua hobetuko da zahantza egin modus operandia eta itzulkiak hobeak izango dira eta itzulpenak ere bai. Baina, Kepaltonagak gure onerako jarri duen aipatu dudan itzulpen horren fenomenoa desberdina da. Eta lotuta dago
garbizalekeriarekin. Beste izen bat, esan dizuet, gaur etorri nahi zela izen berrik esateko go handi batekin. Nik garbizalekeria eta zer asko gustatzen, eta orduan pensatu eta hitz oso itxusia da, baina igual esaktua da tradiziofobia deitzen da. Fobia tradizioari. Ze, azken batian, irakurri dugun horretan, zer ikusten da? Bata da, ez du aintzat hartzen, kanon edo, tradizio, zientzia liburuen, zientzia testuen tradizioa, ez du hartzen, ez du erabiltzen herentzia naiz eta berreun ez egiten bat aldiz euskaraz erabili izan den liburu hori zientziatan, ez? Eta ez ditu hartzen beste zientziako hitzak ere, ez du aintzat hartzen tradizio hori. Baina berezia da baita ere, eta hori da, benetan da, Hurrengo sortaldian, euskaldunok kolako galderak egingo izkio gure buruari, baina hori liteke, hoi zeatik gertatzen zen, esan izuke, ondo dago, hoi ulertu daiteke, esate baterago, eta nik uste dut ulertu daitekeela, hizkuntza perritu nahi, hoi aipatuko dut gero gai hori. Baina, harrigarria da, zergatikan esaten duen, esate baterako, nola da, gogo berotasuna, entusiasmoa baztertuz, edo petotasuna fidelitatea baztertuz. Ze euskal tradizioan, ni seguru nago, fidelitate hitza esan da milaka aldiz, lasego asko adiera desberdin askorekin. Eta nik ez dut uste euskal tradizioan, ez da inongo sukaldetan, ez da inongo bazterretan, esan danik gogoberotasuna, esateko, ze gogoberotasunarekin jokatu duen gaur futbolean. Oso arraroa da. Hau idaztenen izala bururatu zait broma bat, eta broma bat ingo dut urpiskatean. Eta broma da, segurazko badala Euskal Herrian persona bat, hori esan dezaken, eta zuk agian nobera batean persona bat jarri dezakezu hori esaten. Eta hori da Juan Maria Atutxaren antzeko persona bat. Badizu Juan Maria Atutxa izan dela estaduan subjuntiboak erabiltzen zituen persona bakarra. Eta litekena da orduan agian balako persona batzu literaturan egin dezakezu hori esan. Torri izan Juan Maria Atutxa bezala hitz egitezun persona bat esan zian, zego berotasuna futbolean. Sinesgarriak izango litzateke, baina hori artea da. Hori ez da. Esango nuke eguneroko bizitza eta gutxi ere. Bai? Bueno. Zema demora dauka, Pedro? Denbora dago, gaia. Bueno, askotan berritu zidanei Gabriel Arestik. Askotan aipatzen du Gabriel Arestik, eta gaur ere aipatu barra daukat. Eta ekarri behar nuen azkenean ez dut ekarri behar gehiagiz. Baina, Antonio Arruek, Aresti buruz ari dela, esaten du, bide batez bezala, goza egia dana, esaten du. Aresti izan itzultzaile perfectoa. Eta arrazoi, orduan, Aresti bazekin zer egin dezuen itzulpenak. Aresti nahi esan dakoa eta askotan errepikatu dana, baina asko estimatu izan diodan aholkua, aukeratu egin behar da, edo idazle izan, edo purista izan. Hori idatzi zidan, zetik nik argitaratu nuen aurreneko antzerkia izan zen, borobila eta puntua. Eta orduan beak, ez dut esango, ze birao bota zuen borobila ditu zuen. Esan, borobila, zirkulua, eta gero torrezan biraua. Bai? Bueno, era berean esan daiteke, gizarte batek, herri batek, hala nahi baldin baduzu, aukeratu egin beharra daukala, edo kultura bat izan euskaraz, eta kultura horrekin, eta kultura horretan bizi, horrekin eta horretan ere, edo bestela purista izan. Irakurriko dut berriro konklusioa. Juan Garziak liburu horretan erabiltzen duen garbizale hori, tradizioarekiko ahazte hori, ez dakitan betiko gure jumata hori azaldu nahi nuke, baina egiten dut alako geldiune bat, eta esan nahi dut, nire burua joan da, hau gertatu da.
adibide bat daukagu. Alzonagak aztertu du hau. Esan du herentzia saltzen dela 276 aldiz, eta ondoretasun ez dela behin erabili testu inguru hortan. Bueno, hori badaukagu. Horrek eramate gaitu garbiketa kontutara, eramate gaitu garbizarekiari gara, eta eramaten gaitu tradiziofobia. Hori nik pensatzen du. Hau ote da gure historian aipatu dan tradiziofobia bera. Ne ustez ez. Eta aldez aurretikan adierazia badu. Nik gero eta kritikoago nago nire buruarekin eta nire gaztetako iritziekin. Orduan iritzi zait aldila, barerik esatezun bezala batzutan naiz nire iritzikoa. Eta hala da, eta goguan dauzkat zer eta nola hitz egin nuen iraganeko idazlei buruz, eta iruditzen zait oso okertuta legeilera puntu askotan. Esate baterako garbi zaletasun kontu honi buruz. Eta azalduko dut albadet labur eta albadet ondo. Argia, honabait esateko etorri zitzaidan, behira, Japongo Cervantista baten hitzaldia irakurriz. Izena jakin ibaldin bezue, Kenji Inamoto. Eta oso hitzaldi polita, oso divertigarria bai, esate baterako azalduz, Don Quijote itzuli izanean, emeretzegarmende bukaeran japonerara, azala, izan zala, samurai jantzi batekin eta samurai kapelu batekin, eta gero nola idazte zuten Don Quijote, zuten uste Quijote bakarra izan zitekenik, eta orduan jartzen zuten Qui-Ote eta olako gauzak, oso polita da, alde horretatik oso estrambotikoa derako. Ego esaten du, onoko gogoeta egiten du, eta da, uste gure kasurako oso ondo datorrena, oso egoki datorrena. Dio, esatele beste Cervantistei, ez dakit hau ezagutzen den, baina 17. mendearen erdialdetik 1868 arte Japon atzerriari itxita egon zen erabat. Esan nahi baita 200 urtez egon zala isolatuta. Holandarrekin bazen merkatal tratabiderik, baina holandarrak uarte batean gelditu beharra zeukaten jende japoniarrarekin inolako harremanik ez zutela. Herrialdea zabaldu eta beste herrialdeekin harremanetan hasi zenean, arrapaladan milaka gauza arrotz sartu ziren Japonen, mendebaleko zibilizazioaren zientzia eta arte gaiak, ohiturak, janariak eta bar. Ordu hartako japoniarrek, eta esan dugu urtia zala 1819 mendearen bukara aldera, ordu hartako japoniarrek berritasun estonagarri egin behar izan zileten aurre. Haien artean, pensatzekoa denez, baliokiderik gabeko ideiak zeuden japoniar hizkuntzara itzuli ezin zirenak. Egoera honetan, nire arbasoek hitz eta esaldi berri asko asmatzeari eta ezartzeari ekin zioten lasterka. Garai hori Meiji restaurazioarena itzulpen eta neologismo sasoi bat izan zen. Eta hori irakurri nuenean. Hasi nintzen pensatzen eta ondorioak bakarrik esango zizu bestela asko luzetuko bainaiz. Pentsatu nuen, euskal kultura esaten baldin baino euskarazko kulturari, euskal idazleak euskaraz idazte duenei, 19. mende bukaeran gutxi gora bera japoniarrak bezala egokitu zirela. Ez gaztelania erabiltzen zuten euskaldunak, nez eta etxean euskara erabili, ez esate baterako Azkoitiako Sozial Askongada Amigos del País, edo Bergarakoak, inola ere, ze hor ilustrazio talde handi bat, ilustratuen talde handi bat zegoen, eta esate baterako naiz eta euskaldunok halako estereotipo mendratzaile bat daukagun, eta ematen du denok sortu gehala sorgintzulon, Bergaran, hori datua da baita ere, eta uste irakurri dut tokian gezkize honik, Bergaran aldi horretan 200 etxe ziren, eta 13 etxetan arpidetza zeukaten
l'encyclopédie française Diderot eta D'Alembert. Esan nahi dut, hor ez zegoen isolamendurik, eta Azkoitiako eta Munibe eta Altuna eta hoik ez zaukaten inolako isolamendu. Baina euskeraz ari zienak, hizkuntza hori zaukatenak, bat zaukaten hizkuntza bat nolabait esan isolamendu batetik atera berria. Eta beraz aurrena, berak idazteko orduan ez da zalantzarik asmatu egin behar zituzten japoniarrak bezala. Berdin, zerbait egin nahi baldin bazuten. Bistakoa da, esate baterako, Platon itzultzeakoan, zaitegi, edo Handimak, Ovidi itzuli zuenean, edo seguru itzulpen hori egitean, aldendu inberzuten neroko etxeko, atariko hizkuntzatik, eta esaten da jasoagoa egin, jasoagoa testu horiek ala eskatzen dutelako. Orduan, alde batea, oso ulergarria bakarrik ez, oso beharrezkoa zen kasu horretan, nolabaiteko garbizaretasuna, nahi behizuela deitu, zaletasuna esaten dut. Eta gainera, segurazko pentsatuko zuten, gai horretan, horixek eta danak, pentsatuko zuten, hizkuntzak, egia dan bezala, eta aski da hiztegiak begiratzea, hizkuntzak etengabeari dira eraldatzen, eta hitz batzuk hiltzen dira, eta beste batzuk sortzen dira. Aski duzu horre dela 100 urteko, aski duzu Don Quixote irakurtzea, konturatzeko horri alde bakoitzean, 15 hitz, erderazkoak ez dituzula ulertzen, hilda daudelako gaur egun. Orduan alde batea, behintzat, pensatu nuen, ez da hipotesi txarra gare hartako garbizaretasuna aldarrikatu zutenak hori izatea. Jakina, bazuten baita ere, beste osagai bat, beste presio bat, eta ontaraninkoa, eta hori izan presio politikoa. Euskal Pizkundean, bereziaremende bukaeran, hor tartean zeuden ideia politikoak, dakizu bezala, Sabino Aranarenak, eta hor bat zegoen, jakina, garbizaletasuna, garbizalekeria, edo tradiziofobia, hori da, azken batean, nazionalismoa testuan ezarria, esan nahi dut, jaera nazionalisten artean, bata da, guriak ez dienak, guriak badienak, etiko zer. Orduan, hor bat zeukaten baita ere presio hori, beak ala sinistu, ala ez sinistu, eta esan nahi dut, ala uste edo ala ez uste, eta ikustekoa da, eta gaur egun begiratuta denborak, gure denbora honek ematen digun ikuspegiarekin, alde batea unkigarria da, konturatzen zara esate baterako Lizardik alde batea jarraitze zion inguru horri edo ideologia hori, beha ere alderdikoa zan eta segitze zion, baina aldi berian, hau da hirugarren presio zeukatena, jendearekin egin behar zuten, elkarketa, orduan, bere artikuluak ez zituen inola ere idazten, poesiak idazten zituen bezala, beak erabiltzen zuen asko zaze hizkuntza, esango duke, ulergarregoz, tradizionalago bat gauza bera egiten zuten bestia, horixek eta bar, ez? Eta gainera, ez bakarrikan presio hori, esan nahi dut, alde batea zeukaten presioa, etzeola ezer, Japonen bezala. Bestetik zeukaten presioa, berezi egin behar duzuek gure kultura, berezi esan behar du, aranistak esaten ziotena. Bestetikan, presioa zen, baina jendeak irakurri egin behar du, euskeraz, egin behar dute testurik. Eta gero gainera zeon, inguruan, jakina, ez dakit Japonerak ze prestigio zuen, baina euskera iritsi zitzaien, Euskal Pizkundeko hauei, iritsi zitzaien, benetan, oso urrituta, oso galduta, oso zikinduta, eta orduan, esan nahi dut, aspalditiz etorrelako, esan dugu, Axularrek esaten du, baldin euskaraz, itzaurre guztiak, euskal literaturen itzaurre gehienak diote, ze zaila da euskaraz, esaten dute zindala, baina guk egin dugu, hori da, daukate presio hori egin behar da, euskaraz, egin ahal da, eta ez esanik ez euskal pizkundearen, eta
ideia politiko Sabinianok eta indarra hartu zuten einean, esaiak ere, esango nuke, idei horien esaiak elegila, asko arrotu ziren, eta Unamunok, zeinikio eta mania gehiago dio dan, esan behar daukat, Unamunok sekulakoak eta bi esan zituen, eta asko mindu zituen, orduko idazleak, eta nik ez zitu irakurriko ja segozko denboraz pasen naizelako, baina hemen dago hori zeren kexua, Unamunok, kexua baino gehiago da, Unamunok, esango nuke bere irakurriko dut. Nonbaiteko euskaldun berrilari batek egundainoko erregelkeri edo ez dakizarkeri esan omen du. Ze gero, oraingo asmaketarako ez dela gai gure hizkuntza oso zaharra dela, zaharregi aspaldikoa dela, zein ote dugu gizon jakintsu hori, etorriakit, zaharra duk, euskera ala duk, aspaldikoa duk, baina ez duk zartu, ez imeldu, ez igartu, ez amaundu. Gaur erakutsiko diat eginalean gure hizkuntza leuna dela, ez dagoela, sasi jakintsu horrek uste baino gehiagorako gai ditekela. Ez? Eta esate jokio, ze esango luke euskaldun erdeltzale horrek nik esan baino nongo nahiko hizkuntza baino gure ontara hobeki itzuli daitezkela Iliada eta Odisea, ze presio zeukaten, ez? Atera behar, presioan gezaukaten, Unamuno baita ere bere ekipuarekin zioan, bere alderdiarekin, orduan indarra handia hartzezun. Baina, guain izan behar gezu zen baden benetan. Zatik handikan behar dut beste puntua eta argitu. Baita ere bada, baina ez pensa bakarrik alde horretatik, baita ere handi mailina. Beitiari irakurtzen baldin baino ikusten duzu presioa beste aldetik etortzen dela, hori da, barrutik etortzen dela. Eta esaten du handima ibinaga beitian. Itzulpen bat egin du, eta esaten diote, zenbait urte dirala, liburutxo txiki bat erori zen zerutik bezala nire eskuartean, erderaz idatzia, gai eta auzi askoren artean euskererena ere sakonki aztertzen zuena. Baina hasieratik gogor ekite zion itzulpenen aurka, gogor esatea da, baina itzulan eta saio guztiak gure artetik zeharo baztertu behar genituela esate zuen, kaltegarri izaki nork bere burutapen eta asmamenari leku egiteko. Uste hau gainera zabaldabil gure artean eta bilduma ederra egin daiteke itzulanaren aurka esan oro bilduko bagenitu. Esan nahi dut, presioa idatzi jendearentzat irakur dezan. Idatzi, behin idatzi ez da hizkuntza batean. Gainera, eutsi lasai, egon daitezela lasai, esango nuke kasu honetan, politikoki, nazionalista dienak, eta zutenak inolako mantxarik nahi. Gainera, Unamuno eta bere armadak eta denak eta hoik, benetan, hola ikusita kontua, nahi iruditzen zait, horretik ez dut, euskateko goeta egin duela, ez da bakarrik iruditzen zait benetan, denak, maila handiko jendea izan zala, eta sekulako borroka egin zutela, eta ez itzulkia, baizik eta itzulpen erraskuak, hemen pajarillo, utzi zizkigutela. Eta orduan ez dala bat ere, galdera dala eta ez dut erantzungo, galdera da, eta lan hori eginda gero, hainbeste urte pasata gero, hainbeste idatzi da, milioika hitz, orduan, azken aldi honetan, ez bakarrikan Garziaren testuetan, aspaldi honetan sumatzen dan alako lirdinga garbizale hori, zeatik nondik sortzen da hori, zea hundia da, nik irratiare eroskiti guedetan, etorri, otonezenean, asko haitzen dut, eta beti belarri jarri eta dukitzen dut, ia nun dagoen lapsus garbizale bat, ez? Eta orduan konturatzen nahiz esatea dikoa zela, konklus, eta orduan zute esan nahi, eta orduan esate dute. Hoi denok ezagutzen dugu, ze askotan haitu dugu irratia. Orduan hori, galdera hori guztien dut hor, esan ez, beti lehen esan duena, eta azkenian esango duena, oso dala, oso txarra, oso kaltegarria dala. Bueno, zenbat, benetan esaten dizatik, ez den nahi... Zenbat da, ordu bat falta da, o gutxiago. Bueno, bain, esango dena, azkar esango dut, eta bukatuko.
Elebitasuna. Elebitasuna, baizu, James Cainen novela bat badago, postaria bi aldiz deitzen du, hola zitzuri dute. Beti bi aldiz deitzen dut. Orduan, nik azkeneko atala hemen titulatu dut, elebitasunak bi aldiz ematen kolpia. Horrelako kolpia oso onuragarria da, izugarria da. Batzutan, entzuten dut hor, beti pensatu dut hiperkritika dela akritikaren parekoa. Hiperkritikoak eta Mateu ez dela ezer gertatu, izugarria da denbora. Urte batzuk dituguna, badakigu zertzan gure gaztetan Bilbo esate baterako, zertzan Gasteiz, denok dakigu hori. Izan da oso onuragarria. Oso onuragarria zetikan euskararen mintza, euskararen gain hori edatu dalako euskarari osora, leku guztitara, eta seguru asko gainera euskara batuaren alde egin zenez garai hartan, seguru asko hor bermatu zen euskararen etorkizuna. Beti esaten dut, beti kontatzen ditu gauza berak, Humboldt Amazoniara joan zanean, eta entzun zuen papagaio bat, ez kantari baizik eta hizketan. Eta orduan, Humboldtek jartzen duen gogo eta gero Sotebrianak jasotzen du hori esaten du, ze pena dan kulturazia hizkuntza batzuk bakarrik papagaion mokoetan daudela. Ze papagaioak asko bizitzen dira, egun urte, orduan, hizkuntza hil da, baina handik papagaio batek gogoratzen du. Nik hori edala eta beti esaten duen, euskara behintzat ez dago papagaioen mokoan. Euskara bizik dago. Eta uste dut hori erabaki horra izan zala elebitasunaren momentu hori eta euskara bat aukeratzen momentu hori. Egia da elebitasunak badituela, esango nuke itzal batzuk, esate baterako aipatutako zubi hori, kristalezko zubi hori gaizki pasatzen baldin bada, egiten diren itzulkiak kaskarra baldin badira, orduan izan daiteke efektua negatiboa. Ez iruditzen hori gertatzen nahi da nik naiz eta asko diantzar, baina esan bezala eroskiko zarkuteriak esperantza handik ematen dizki. Baita ere esan behar dago, elebitasunan beste ondoroi bat izan da, badago, baina izan da moral bikoitzaren zera bat, eragile bat, esango nuke, ez? Hori da, nola Jesusek esan zuen ama, ez? Maitazazuta nahi dezuna egin, hemen batzuk hartu dute elebitasuna lema eta esan dute itzul edo itzulazi eta hortikan aurra nahi dezuna egin. Egiten dutena da, ez baitira protestantiak, begiratzen dio Sebas García Trujillori, behar niman ja asko zaila dakilako aioi buruz, baina noski ez dira protestantiak, ez dute moral hori personala egiten, kanpoan. Eta orduan ikusten dugu, eta batez ere lapsusak direla eta etengabe ikusten dugu, morala askok daukatela bikoitza, eta moral bikoitzarekin azkenean indartzen da indarsua eta horrez dago zer. Hoi da beste, baina luze joko luke horrek, eta adibide jarri barko lituzke, ez dut hain nahi. Baina badago beste, elebitasunak duen beste eragin bat, asko zaindu beharrekoa, eta hori da, elebitasunak kabi ahultzen du. Kabi ahultzen du bi arrazoinatekan. Bata da, albuan beti beste hizkuntza dagoelako. Eta beste hizkuntza hori da, no me pises, daukalako beti, joia beti, kaat ondiagoa. Eta orduan, desoreka ikaragarria sortzen da. Orduan, zalantzaik ez dago netzako, elebitasunak aurre egin behar baldin badu. Egin behar du aurrera, baina ezin da izan bi zutabe, beti etengabe, bi hizkuntza horiek eta bar. Nahi ustez, horrek ezeztatu egiten du, baita kabat handia eta ona daukaten itzulpen eta gainerako guztia. Hori da alde batetik.
Bestetik, eta hau berezia da, eta ni badakit uste dut oaingo haize berriekin, da uste dut aldatuko dala. Beste elebitasunak hau bai dara kolpea. Ez dakizuek, nire nahi egiztaria, baina nik uste da egiztariak bigarren kolpeari, atzeakako kolpeari ez dute ostikoa, ez? Eskupetak ostikoa ematen du. Bueno, hau da benetako ostiko bat. Eta da, elebitasunak esango nuke, kasu hondan Jaurlaritza eman dezagun. Jaurlaritza behartzen du desekonomietara. Zerbait izue ekonomian, aurreneko egunean kontatzen izue, ekonomian esaten izue, ekonomiaren arazua da bitarteko urriak eta behar premia infinituak. Hoi nola lotu. Eta da, askotan esatezan gure garaian, gurina edo kainoiak. Hori izan adibide estandara. Bueno, ordu ze gertatzen da gaur. Elebitasuna dara eta dana jarri behar da, euskaraz da erderaz. Eta orduan, aurrekontuen diru mordo bat, garbi azkar esateko zen uzkio ez da gizien bat, denpora dara man, bueno, garbi esan da, diru bat, dijoa, zuzenian zulora. Zuzenian zulora. Esan nahi da, kabat zero duten itzulkiak eta itzulpenak egitera. Hori ez dakinik inspirazioz, hori da, lagun asko ditu dalako itzultzaileak, dala aldundian, dala galetxetan, dala Jaurlaritzan, ez. Orduan, itzuli, eta esatezu, boletina itzuli behar da, segoazko bai. Baina, ni badakit esate baterako, esan didate baita ere, Jaurlaritzan, barruan ere, barruko dokumentuak ere, hizkuntzak egiten. Zalantzari gabe, hori desekonomia ikaragarria da. Ze hori, joan barko litzateke, K2, ez ditut ikasten ere indizia, K2 haundila duten puntuetara. Esate baterako, deia bukatu dute, esate baterako Wikipediara. Wikipedia K2 izugarria du. Izugarria du. Ondo baldima dago, K bat haundila baldima du, izugarrizko eragina du. Izugarrizko eragina. Ikasle guztiak 10 urte ezkeoz, 18 edo 20 urte arte, irakurriko dute. Eta hain zuzen ere aipatu dut hasiera mandala, ez? Mandalak eta... Orduan, mandala Wikipedian. Nahi zuazen izala mandala? Irakurri Wikipedian. Mandala sanskritotik hartutako hitza da. Etimologikoki zirkulua esan nahi badu ere, berba horren bidez, budismoan eta hinduismoan egiten diren errepresentazio simbolikoak izendatzen dira. Diagrama horiek oso konpresioak dira eta nolabait unibertsoaren isla dira. Mandala, hinduismoaren eta tantrismo budikoaren erritu sakratuetan erabili ohi da meditazio tresna gisa. Estrukturalki, unibertsoaren erdigunea da, hau da, espazio sakratua lauki batean kokatutako zirkulo baten bidez adierazten da. Praktikan, jantra hinduak linealak dira, geometrikoak, eta bar. Bueno, zalantzaik ez dago, K bat ondia du oso ondo hau. Eta hau, egozein ikasleri esaten maiozu, K ere oso ondia hartuko du. Beraz, elebitasunak aztertu behar du, hori, ekonomian nun dagoen eta desekonomian nun dagoen. Eta gauzak gehiore esan dituzke, baina horrengoan izan beharko dut, eta zehose badima dut hola alagundu albadet eregila, zehose ez badima da garbi lehatu, edo galdezio bestik ez duzu. Eskarrik. Bueno, galdera bat. Ez, bueno, eskerrik asko, bai, Raimundo. Kristalizko zuri horretan, bakarrik eureko behizela horretiko euskararen lakarria, baina azkean bian, euskaldunen kopuru sortzen. Euskaldunen ETV bateko entzule edo ikusle,
eta bar, unibertsitateko sortzaileak eta bar, 20 horretara ez direla heltzen. Adibide moduan, hezkuntza sistema izako barazorako ikasle guztietatik 20 besteik egiten dutelako euskaraz. Naiz eta hezkuntza izan gehien alfabetatu den, euskaldu den eremua, nik ez nuke aintzat hartuko 20 hori euskararen gaurko eguneko erabilpenerako. Nik ez dakit, hori esan dut begira. Eta datu da. Gero, nigo garatzen ezaten hasi nintzenean, mekanika kuantikako ziurgabetasunaren printzipioa zantzen, Euskaliko aldizkarian esaten zutela ezinbestekoa zela fizika euskaraz ematea. Horren dela garraba urtez, tamaren, zuka epatu duzu filosofiako arazoa, gaur egungo kontestuak eta bat, berdina da. Gure ikarte guztiak, liburu horiekin edo antzinarroekin, eta elkarrekoak izan edo ez izan, ari dira ikasten eta ez dut duzke zubiak erretzen direnik edo ikasten dutera, naiz eta modu horretan. Ezin da jakin, ni hau olakoak esaten dituzu hipotesi gisa, eta orduan hipotesi gisa, eta hipotesi horiek niri ez zaizkitu iruditzen utxak, esan nahi dut, hipotesi horiek, nik ez dakit, nik ere egiten dut jarraitu, daukat antena berezi bat, propio jarritakoa, erosia joten zenean, irrati entzuten dudanean, antena horrekin jasotzen ditut seinaleak. Eta nik esango nuke, azten badea kategorioekin baikor, ezkor, hori tontakaria dira, baikorra eta ezkorra hori zure etxean ikusuko du, eta ze humoretan zauden. Baina nik uste dute, nola baita esan, eguna ekartzen du, urtia ekartzen du, bistakoa da esate baterako Wikipedia hobetzen baldin bada, hoi, onura dala. Bistakoa da oso bistako ere, zenei, gertatzen da, nire izela igual, altonaga bezain usarta, eta hori nire izela usartzen esatea, nire lagun itzultzaileak esaten dira dena, batzuk, nik badukat kasu bat, novelarako dana, dago desesperatuta dago, esaten nire lana zein da, euskeraz dakien batek erderaz idatzitakoa, itzuli behar diat euskerara, gero pasatzeko euskeraz dakien beste bat izainek irakurriko baituen erderaz. Eta horretan zera mazkit, hori ala da, orduan esan nahi dut, hor badaude, eta hori konpondaiteke, hori borondate politikoarekin konpondaiteke, eta nik uste dut, aditzera, zeo zen entzun dut, hori konpondu nahian direla, batzuk eta hola, nik hola pensatzen dut, eta filosofiakoare eta ez egitea, ez dut esan, filosofiakoa egera esaten, historiakoa da, harrigarritea, nik batzuetan esaten dut, egiteote da Euskal Herrian hainbeste abertzalea da, eta baina abertzalea, baina gero harrigarria da, abertzalea uste gertatzen zaile, hau txarakarikoa da. Ez ez baina haitu bizikleta zea kontrabanduan pasatzen zituenaren historikoa oso arrunta da. Kontrabandu egitezun bizikletaki. Poliziak ez una rapazen. Egon zer zan, pistakoa da. Egurira joatezan bizikletan, eta egurira itzultzen bizikletan, baina beti bizikleta desberdinak aztezun. Orduan, bea, ibiltzezun bizikleta ua zan kontrabanduan zekarrena, ez? Orduan, hemen ze gertatzen zaigu hainbat eta hainbat gezur eta hainbat denak irentzi ditugu, eta orduan ez gea aurre arteatzeko gai, zakit ondo haina izen, piskat jonintzen buru bat. Adibidez, gaurko paretxareko ea da, hasi itxukeraz egiten, eta bitartean, itxupene gabe, erdera pasatzea edo gazterara pasatzea. Norbaitek esan dio hezkuntza sailburuari, edo ez dakit hori egiteko itzaldi oso bat, edo prentsa horreko bat, zati bat euskeraz bestea, gazterara bestea, esan edo norbaitek, esan edo adituren batek esan dio hori izan behar zera.
Bai, ba, hoi, Egitasun, goratik, hoi da kasutegia eta hoi Ja, bueno. zea biztan deken, ni batu zait zesan nahi nundeko burua joan zait. Historiako liburu bat, zuk irakortzen duzu euskal historiako liburu bat, Madrilen egina da honezkero, oso, Madrid oso egiten da. Eta hemen agian gertaliteke, hainbeste zakit Napoleon ez zalako askoitin jaio, baina jaio izan balitzere ez zalan zalduko segur. Zatik, hemengoak ez dute egiten, orduan historia hain izango duke gai garrantzizkoa herri bat entzat eta bat, zuk irakurtzen zu historiako liburu bat, eta benetan da, gozaik arrotzeko, ez da saltzen diamengo, Eta orduan geho jendeak ez daki, altuna zala Rusolen laguna, eta Bergaran alako asmatu zutela, Wolframioa, Eludiar bakite iztegi badagoela, baina gero ez da. Orduan esan nahi dut, hori konpondu daiteke, hori hobetu daiteke, modus operandi ere hobetu daiteke bezala. Nik horri begiratzen dio, batez ere, eta gero begiratzen dio asko zerari, garbi, tradiziofobiari, hori da izugarria da. Hoi bai dela azkena, horrekin ez guazen. Bueno, baina nizaziko lain profeta bat bezala, zola izen ditu. Bueno, eskerrik asko, Gerardo, eta hurrengoan. Bai, hurrengoan.